Josek dio Ataun bezalako herri batian eta nolabait olako herrietan ez espaleo lekurik literatura esaten diogun horrentzako, ez? Esaten diogun zeni beti nahiago dut esatia irakurtzea eta idaztea, hori dala. Literatura da, beste gauza bada. Esan nahi dut, izketan aigianean bezala gauza bada esatia eliza, eta beste gauza bada sinistia, ez? Orduan esan nahi dut, literatura baino ni nahiago dut esatia, hau da irakurtzia eta hau da idaztia, hori da. Ataun bezalako tokiak eta gauzan bukaera, baina hasieran diot, oso egokik dia jardun honetako, eta ez da Euskal Herrian bakarrik gertatzen. Nik Europan ezagutu ditudan toki asko, Inglaterran bezala Italian, oso txikiak dira. Eta hiriek ez daukaten, eta batez ere metropoliek ez daukaten abantailak ditu. Eta ez da inolako paradoja, baizik eta egila, honean entorrela, Pamielako editorearekin, gauza beha esan diot, leku askotan gertatu naiz, metropoli askotan ere bai, eta han hitz egin dudanean, ikusi dut hango hitzaldietan, hango irakurketetan, oso hitzaldi, oso idazle ospetsuekin, eta zema jende biltzen dan, zenba liburu sinatzen diran, eta beraz litekena da, ez dakit, eta hain gaiztakeri bat esango dut, bersolaritzari belodromoa komeni zaion bezala, litekera da literaturari, idazteari, irakurtzeari, halako esparru txikiak komeni izatia. Eta hori esan da, hitzaurre gisa eta eskerrik asko, etortzeatik oski eskerrik asko, eta halako kontu batzuk esan nahi dizkitzuet. Aurrenekoa da bigarren sarrera moduko bat. Eta da zein izatean idazle baten naia edo idazle baten desira. Nik uste batez ere lehenik jendeak irakurri dezala behar dan abiaduran, behar dan pausuan. Horretan ere irakurketak zuek pensatu beste ekitaldi batzuk eta literaturak halako giro bat eskatzen du. Aspalditik esana dago kontalaritza sutonduan askoz hobeto egiten zala. Zaikan pake bat zegoenan, isiltasun bat zegoen, goxotasun bat zegoen. Nik uste gaur egun sutondua baino gehiago dago trena eta dago autobusa eta nik uste eta salak eta nik uste idazleak nahi du jendeak irakurri dezan bere liburua hori, lasai trenian dijoala, edo autobusian dijoala, edo etxeko salan lasai dagoela. Hori da nahi duena. Zoe pensatu ze gauza zaila esaten nahi zen, ze helburu zaila, ze esate baterako gure muitzeko moduan, gaur egun gu muitzen gean bezala muituta, eta gu muitzen gea batez ere teknologiaren arabera, beti izan da horrela baino ere bai, guk asko zazen joera, nola esango nuke, nagusiagoa dugu, sofan eseri eta aurre begira jartzea. Honek eskatzen du esateko aldaera bat, eskatzen du nahi bezu sofan eseri izatez, baina lanpararen ondoan, eta aurrian ez da dila zer egon. Holako txikikerik, baina holako txikikerik oso beharrezkoak dira gurea bezalako, esango nuke arloan irakurri idatzi. Hori da horrena eskatuko nukeena nik eta segur asko idazle gehienak eskatzen dutena. Eta bigarrena da, eta hau irakurle klubekoa izatei batez ere, irakurleak hartu dezake liburu bat eta pensatu hor dagoena beste bat dala. Idazlea hor dago, idazlaren mundua hor dago, eta eman dezagun hitz egiten duela bere alabaz. Eta pensaliteke, eta hori da frantsesez esan da, voyeur batzuk pensa dezakete hor dago errealitate hori horrek ez daukan egin ze ikusik. Idazleak desio duena da, beak irakurritakoa, pasatzea irakurleak bere barrutik. Bere espirituaren, bere arimaren edo bere buruaren, psikearen barrutik pasatzea, eta irakurtzen ari dan bezala,
ontaz gogoratzea, edo hartaz behin esan zuna berritzea, edo gogoeta baten abia puntu izatea, hori da guk nahi deuna. Horretarako, atzerak egin da berriro, egoera bereziak behar dira. Behar da, pausoan joan, Bilboko lau batek esatezun, bi irakurle mota daude. Irakurtzea asko gustatzen zaienak, eta asko irakurtzea gustatzen zaienak. Da berdina. Ez da berdina. Orduan, kasu honetan, komeni da irakurtzea gustatzen zaienak, eta ez asko irakurtzea, eman dezagun gero, taberna junda txutxu-mutxuka itzeko, bai? Bueno, orduan hori da desioa, eta desio bezala adierazten dizuet, eta bigarren sarrera bezala. Eta orain, gogoeta bat. Ez da nahez asko luzatuko, baina gogoeta bat egin nahi dizuet, gauden tokian gaudela. Jagina, hizkuntza gu, milioi bateaz gai iristen, behin ez gai iritsi, askoz ez gutxio ere izan gea, ematen digu halako uhartetasun bat. Gainera, txikitatikan errepikatu digute, eredu erromantikoan, baginela, esango nuke, hizkuntza isolatu bat, hitz egiten duen jendia, ez? Orduan, hizkuntza isolatu bat, eta milioi batek, baina jende gutxiagok, hitz egiten duena, bueno, hori da berdin uharte bat. Eta uharteak ez du berez kaltea hundirik, nun eta ez da oso txikila. Baina eman dezagun oraingoz ez deuloia aitortuko, ez dugu aitortuko gure uhartea txikila denik, ze hori ere da konparazioaren arabera, eta badaude uharteak gurea baino askozaz ere txikiagoak. Eta oain nik esango dut, izbat eta zuek harritu ingo zate, esate baterako agian gurea baino uharte txikiagoa da Marruekos, arabez idazten duten entzat. Zesanik ez amazigen idazten duten entzat. Tangerreko liburu azokara joan zaitezte, jo konparazazue Durangoko azokakin. Ikusiko zuen tamailaren arabera zein den handina. Bai? Hori da, uharte txikila da, baina txikitasuna hori ez da erabakitzen inola ere behin zenbakileen arabera. Esate baterako erabakitzen da jendearen, nola esaten zaio, renta per capita delakoaren arabera ere. Eta orain dela 50 urte arte, Txina literaturan ezan ezer. Ezan ezer, ezintzalako txineraz libururik banatu, saldu, eta bar. Ez du horrek entzen, bai Marruekosen, bai Txinan idazle izugarri handia egon dienik. Marruekosen esate baterako, Mohamed Shukri, euskarara itzulia dagoena, Ogi Utsa izeneko titulua duen novela, ez? Horrek ez du kentzen kalite, ez gira jortaz, aigia tamainaz, esatet uhartetasuna. Uharte txikila, baino, esango nuke, ez hainbeste. Oain, uhartez ari naizela, segidan datorkit burura eta zui ere nik uste erraz, Robinson Crusoeren irla. Robinson Crusoeren uhartea. Interesantia da pensatzia, euskaldunak garen partez, Robinson Crusoen uhartean. Dakizuen bezala, Robinson Crusoe, Daniel Defoe izeneko novelagile batek argitaratu zuen, eta uharte desertu batean bakarrik gelditu den gizon baten historioa kontatzen du novelan Robinson Crusoe, baina errealitatean, alegia novela hau askotan bezala, errealitate batian oinarritua dago, Daniel Selkirk izeneko marineren kasua. Daniel Selkirk delako hau, Daniel hemen betaurrekoa jarriko banitu, konprobatuko nuke egila dan Daniel izena hotezun, ditekena da ez zetz, baina Selkirk seguru. Utzi egin zuten, uharte, desertu batian, utzi egin zuten, kastigatuta utzi zuten, irlaren izena Juan Fernández, nun inun etzan sekula
personarik azaldu. Eta noa etzan juten inungo marinerik. Hori da, anuztia zan bizitza osoko kastigu ba. Eta zaukan Alexander Serkikek zeukan arazo. Orduan Defoek hartu du gai hori eta idatzi du bere novela. Eta dio, novela horren atarian, eta zilegi da, naiz eta gezurra den. Zilegi da, liburu batean fikzioa denezkeo. Eta orduan dio, beak, Daniel Defoeren eguneroko oharrak jarri ditula zeuden bezala. Aurkitu zituen bezala. Hori da, beak ez du kopiatzea besterik egin. Zan nahi du horrek, bestalde, Daniel Defoek idatzi egin zuela, naiz eta inguruan inorrez euki, eta gainera inguruan inor izateko esperantzari gabe. Hala ere idatzi. Editoreak noski, arrazoia eman zeion, idazleari, hori oso normala da. Eta editoreak ordun Defoeren arrazoia indartzeko, alako eskueskribu batzuk erakutsi zituen daien kopiak atera zitan liburu, esalez begira, hoiek dia Daniel Defoeren benetako eskribuak. Bai? Jakina, hau esate izuet, gezurra da, hau da, gezur literarioa, eta alde horretatekan zilegi, ez, fikzioa da. Ni pensatu nuen, antzematen dan, gezurra dala. Antzematen dan norbaitentzat ari dala, eta ez bakarka eta inolako. Jakina, aurreneko apuntiak, aurreneko oharrak, bere egunerokoan dira, gaur euri egin du. Gero esaten du, gaur ikusi dut, hauntza, eta olakoak. Baina hor, nun, hori ez dago begiratu beharrik, da irailaren, begiratu beharko nuke, irailaren 20an, 1671 batekoa oharrean, halako luze dijoan testu bat idazten duen. Ia 20 orrialde. Orduan esatezu, bakarri dago, ez dauka inork irakusteko esperantzek, eta lare, beira, ia 20 orrialde idazten ditu. Idazle bat abadaki hori ezinezkoa dala. Idazleak ere, kafean lan egiteguena bezala eta mundu guztikoa bezala, guk ere nahiago dugu lasei eserita egon sila batian. Zerubari begira eta ez lan egitea. Orduan, nekin gezurra izango dala. Baina, begiratu nun eta hau irakurrin beharko nuke, eta ikusiko zuen, esatet zeago iteko, ez? Benetako hau iteko. Eta hemen daukat, inglesez, baina baita ere itzulita. Eta, hau da, idatzita daukat ordenagailua, baina USS kartzearren bakarrik dut. Eta esaten du, ohar hortan, holaxe, aldarte horrekin, eman nion hasiera 3. urteari. Eta naiz ez dudan irakurlea aurreko urtekoan egin nuen bezala, nire kontaera xehetuekin zamatuko, orduan aipatzen du, irakurlea, orduan, bari da bestea dauka gogoan, eta gainera, testu horretan bertan ikusten da, momentu batian esaten dula, lehen esan dudan bezala, nork bere burori ez dio esaten, eta ez du esaten, adibidez, esate balako batian, for example, hoi ezinezkoa da, nork bere buruarekin ari baldin bada. Ondorioa oso erresa da, eta gainera, esan nahi dut hemen gari batian alematezan, da ezakizuek egin dituzuen, baina adolescentzian erabetzan, alako egunkari sekretuak eta egiten zituen jendeak, deno dakigu egunkari sekretuek gelditu dira zapuztuta kajoi batean, azkenean eozein kontuatzen da absurdoa dela behar buruari kuaderno batean egitea. Ez dut esaten ohar bat egin, edo zeo-zeola bilerro idatzi, baina euna etorri zure kontuk esatia, egunkari bati, horrek ez du izten bidea hondirik. Orduan, ondorioa da, eta geho Euskal Herria sartuko naiz, ondorioa da, hitz batekin izateko eta honek jarri dudan formula erabiltzeko, forma besteak dira. Alegia, novela bat
besteak dira. Espazio nuke presio bat izango, eta espailu esango editoreak esaten duen bezala, novela idatzi behar dezu, novela jendeari, jendean nahiago ditu novela beste zer baino gehiago. Edo espailu esango, edo norbaitek ez horretaraino, Juan, nahi baduzue, zuk gutun bat idazten baldin badezu, zuk besteak irakurriko duenez, zuk alegina egiten duzu, hori garbi ondein, argi eta bar. Bide batez, zer egiten gare bateko euskaldunak gutunak garbi egiteko? Esan gizuet, harrituko zeate, bersuak. Jendeari bersotan idaztea askozaz ere erresagoa zitzaion prosan egitea baino. Ze bersoak ematen zion egitura bat, egitezi forma bat, errimak, eta bar. Eta orduan eskema horrekin beak gutunak idazte zituzten. Ezan berso zaliak zielako, edo behintzat horrati bakarrik. Beak egite zituzten bersuak alako eskema bat zelako, eta eskema horri esker idatzi altzutelako. Baina beti ere hori egite zuten bestea zeukatelako goguan, irakurlea. Bai, ataunen honezkeo, hemengo adibide bat aipatuko dizuet, eta uste dut horrekin erabakiko dala, uzileu. Jose Miguel de Barandiaranek, Jose Arratibelek jasotako ipuiak, herri ipuiak. Zuekoik irakurtzen baldin baituzu, edo mundu guztiko ipuiak irakurtzen baldin baituzu, herri ipuiak. Zuek kontuatuko zarete, ez da hola deskribapenik. Alegia, atzo bertan behiratzen hori izan, da sen izan kopiatzen, baina gaspertu hori izan, da nun kopiatu. Atzo bertan 19. mendeko herri tankerako ipuiak irakurtzen hasi nintzen, Karbelo Etxegaraik idatzitakoak. Eta ordu nola estezan, eguna zegoen, gau bat zegoen oskarbi, izarrak, auta bestia, eta ezkerradetik, hori oso modernua da, literatura modernua asko egin da hori, nik asko egiten dut, baina hori herri kontalari batek sekula ez du egiten. Eta zuk irakurtzen baldin baduzu, Jose Arratibelen Marixor, edo Jose Miguel Banderanek jasotako ipuiak ez dago deskribapenek. Zergatik? Deskribapenak moteldu egiten duelako kontaeraren abiadura. Hori da, kontaera batek abiadura izango baldin badu, jun behar duzu ekintza batetik bestea. Eta ekintza horien artean beste ekintza bat, zesan duten. Santzun, ez dakit, Marixorrek, ez dut jaiera festa horretara joan nahi. Bai, juni behar dezu esan behar zion, abiatu zen eta basuan, dana da ekintza, eta hoi aztertu badago, herri ipui guztiak hogeita, nizen bakikin negarregarri nabil. Naiz eta ekonomia egin nu, negarregarri. Hogeita 13 ekintza dira normalean, olako herri ipuietan, eta herri ipui guztik dauzkate ekintza horiek, naiz eta ez danak, igual dauzkate 7 ekintza, baina beti ordena berean. Hor dago, prop izeneko strukturalista batek egin zituen azterketa. Baina, hortaz nijoa. Kontu bada, ez dagoela deskribapenik. Zergatik? Zensuragatik. Jendea dago aurrean. Inoiz, gote maldi mazeate, Marrokosea berriro esan da, eta gote mazeate, zagit, aspodien eiz izan, baina Marrakesea, hango plazan, ikusiko duzu kontalariak. Eta kontalariak dauka ingurun, 100 jende. Eta daude denak entzuten. Hasiko bare izarra, gora, bera, ezakizeko izian egun sentila, etxia zan, estilo italiarrekoa, eta jende guztia, ze gertatu zan. Suspensearena. Suspensea da, bizigarririk handiena kontatzekoan. Beraz, kontalaria segiloan kontatzea, askoze gehiago irabazeula gutxio kontatuz. Eta orduan, kendu iteitu deskribapenak, ez dago deskribapenik, dena da ekintza. Horri, esate zaio eta ondo esana dago, zensura sortzailea. Zatik, agian, hobetu egiten du jendeak ipuia, bizigoa egiten du. Osea, jendearen presioari esker, ipuia hobia da, bizigoa da. Bai, bueno. Horreaino orduan, Irlan, uartean, konforme gaude.
Oain esan behar dizuet, gu hasi gaitezen ordu gure uarte honetan pentsatzen. Eta pentsa dezagun ez literaturan, ze literatura beti da, literatura esate dunean emateo aigeala, HBO, no? BHO dana dela. Emade institutuko, lauetatik bosteta dagoen klasia, ez da hori literatura. Literatura da, irakurri eta idatzi da, bizitza bera bezala. Bueno, orduan, gure uartean, ze gertatu da? Guk ze jaso dugu? Bueno, aurreneko datua da gutxitasuna. Hori da, oain, irakurlia badira, ikusten zuen, baina, bueno, 19. mendeko idazle onak esaten zutena egila baldin bada, esate baterako Txomin Agirrek bere gutunetako batian, esaten dio Karmelo Etxegarairi, hain zuzen ere, esate dio, ze etxigarria, behazan, nungo apaiza zan, Zumaiakoa ez? Esateu, eta ondarrukoa sortzez, orduan beak esate zuen, hemen argitaratu nu novela, ez dut ale bakar bat saldu, ez Zumaian eta ez ondarrun. Bueno, orduan hori alde batea da gutxitasun hori. Bestea da, nola deituko diogu? Ospea, prestigioa, balioa. Berriro aipatuko dut, Robinson Crusoe. Irakurtz dazue, novela netzako iguingarria da. Ezin dut burutu. Zeit bate gustatzen. Baina erakuspidea da, noski. Eta orduan, halako batian Robinson Crusoe dago Irlan eta ikusteu hango natibo bat, indigena bat, korrika ikusten du, eta hori da, geho, ostiral deituko duena, ez? Friday. Eta orduan oso polita da, bilak elkarri ikusten duten momentuko elkarrizketa. Ze esateu Robinson Crusoe, Britaniarra, ze esateu, bere izena galdetzen dio, noski ez dakigur zergatik, halako bat, ostiralek, inglesez nolabait moldatzen da, naiz eta irla hartan dagoen. Eta orduan, esaten dio Robinson Crusoe, zure izena izango da, batailua, izena autoritatea dauka berak eta bestea izendatzen du. Izango da Friday, ostiral izango da. Eta ni zuretzako izango naiz master, hori da, jabea, maisua, dana. Bueno, jabea eta bestea. Orduan elkarrizketa bat dago. Eta elkarrizketa, hizkuntza guztietan ingelesez ere bai, eta itzulpen guztietan, euskaraz ere alaxi hongo da, baina. Ez nago etxean, zaldondoko etxean da horren ez, eskura ez eteuki liburua itzulpena, baina seguru nagoa. Nola hitz egiten du aurreneko elkarrizketa horretan, oso horreza da euskaldu batentzat jakitia da Pelokirtenak bezala. Pelokirtenek edo Txomin del Regato bezala. Galdetze dinean zu, baina nola harrapatu zaituzte eta beak esateu, ni ona, hemen, bai. Ulertzezu, orduan, hizkuntzagabia da. Hizkuntzagabia, gogoratu Biblia irakurri zuena, San Juanek hasieran berboa izan zen, alegia, hizkuntzek ez duena, espiritu gabia da. Hizkuntzek ez bagazu, ez dagozu espiritu, ez dagozu harimarik. Bueno, asko esan genezak honi buruz, eta kolonizatzaile guztik gero, Ameriketa joan zenean da indigenak ikusi zituztenean, zian harimari gabiak. Beraz, animali bezala. Orduan ikustezu ez, ze koska dagoen, ez, balioaren eta, ze balio ematen jo meburu bai, Robinson Crusoe, eta ze balio ematen dion indigen hori. Bueno, nik ez dut esango, euskaldunak ostiral jende bat izan ginenik, baina, bueno, kontuz, oso urrutire, zatikan horre ondira urtetan eta urtetan, Pelokirten bere jaialdietan, eta Donostiko Unkarik antolatutako jaialdietan, hartakoak, edo horregonda Txomin del Regato, Bizkaian, jaialdik egiten, eta, bueno, eta ez da pasa eginda, nola bai, ez? Zilegi bazaita itorpen bat, nire mundu honetan egin dituten zapuzkeri guztien artean, oso arronago, ze adolescentzian itzala, Pelokirtenik kriston buliak egin izion, Andoaingo, zizenazun, zinema, maizak. Da izan
hitz egiten da txisteak euskaldunen baserritarak erridikulizatuz, eta bueno, ordune genio txarra nauken da. Bueno, baina alde batea gure bizipenak, idazliak esatetenian esan nahi dut gizarte hartako jende, eskolatu idea batzu zituztenak, kanpoko idea jasotzen zituztenak, Txomin Agirre, Etxegarait, oidanak, ze arazo zeukaten, ez bakarrikan Zumaian eta Ondarru inorketzula bere liburu bakar bat eosten, baita ere, kanporatea zezenean, zu zertan idazten duzu, euskaraz idazten duzu, ostiral, pelokirten, eta zertaz idazten duzu, nire galdetu izan dut, behiei buruz idazten duzu. Hori izan ordun, hori izan zen, bigarren, zango nuke makurra edo. Hirugarren esango dut. Eta hirugarrena da, eta pixkat urbilduko naiz gehiago, hirugarrena da, halako egoera batian, euskarri bat behar da. Zuk hizkuntza aurreatean nahi baldin baduzu, edo aterago baldin bada, bakarka zaila da, begiratu ze gertatuan Okzitanian, bakarka zaila da, orduan zerbaiti erantzita jun behar du. Esan nahi dut, gurpila hori jarri behar deula lotuta beste gurpila bati eta beste gurpila giratuko du, eta orduan ibiliko da baita ere kulturaren gurpila. Hori, zuek danak izate pensatzen politikan, bai? Txoin pixkat, aurrena erlijioa. Txomin Agirrek ez zuen idazten Euskal Herriaren parabisua, ez. Txomin Agirrek euskaraz idaztezun, beak aitortuta da, ikustezuelako, kanpoko gaiztakeria nolabait esateko, Bilbon bertan nagusi izan gaiztakeria, batez ere sexuarekin lotutakoa, hortikan apartatzeko euskal jendia. Eta orduan idaztezun, babese egiteko sermoietan bezala, bildu gaitezen kristoak. Be eskubila zuen, beha kristau bazan, beha egitezun lan, bere organizazioaren alde, hoi ala da. Baina horregatik izan, eta gu pensatzen baldin badego, atzea begira jarrita, asularrezatik idatzi zuen euskaraz. Igual zan protestantismoaren aurkako gerra, hori mundu guztin gertatu, ez gaitezen eskandalizatu, baina kontuatu behar dugu hori horrela izan dela. Eukidula, makulu bat, esku bat, bultzaka, euskal kultura aurre ateatzeko, euskal kultura esan nahi baita ere euskal hizkuntza. Bai? Horrek, halare uartean sortu du, eta azkar pasako dut, horrek sortu du halako, ez da nola esan, halako gutxitasun bat, zertan, personen psikologian. Alegia, behira nola esangoetan, da honik eta munduik komplejuena, burua baldin bada, personaren burua hori da, geograferik zabalena hori da. Jakina, zuk buru hori espauzu dan hortan, burua esaten dudanean esan nahi dut gorputza, osoa, espauzu den hortan onartzen, zuk buru hori eta gorputz hori esate baterako erlijio katolikoaren estandaretan kokatzen baldin baduzu idazteko garaian, zuk oso albo batean, oso bazter uzten duzu personen errealitatea. Zuk Txomin Agirre irakur dezakezu idazle hona zen. Oso ona gauza batzutan, esateako, erritmoa antolatzean oso ona zen. Eta irakur dezakezu plazer handiz. Baina, eta esate baterako, unkitu zinezke, kitolisen atal ospetsuan, naufragioa eta hori dana. Baina oso arraro alizateke zuk persona bezala bat egitea horrekin, olakoak ez dira, jendea, kitoliz gertatu zaizkio Jesu Kristonak, bainez ondo esana dago Jesu Kristonak, galdu du seme bat be aurrian ez dakize, eta hala ere aurreneko goza egiten duna portura jatu eta da jainkoari eskerrak ematea, eta esatezu, nahikoa ju. Orduan, dago simplifikazio bat euskal literaturan. Euskal literaturak eduki du
simplifikazio hori, aurrena erlijiosoa, eta gero politikoa. Egon da uarte honetan, presio ikaragarri bat, talde politikoak oso indartsuak zialako eta oso bortitzak. Eta orduan, alako personai, alako kontaera mota bat nahi zutelako, edo eskatze zutelako, eta idazlea sentitzezun presio hori, eta idazleak batzuk konforme zeudelako, eta beste batzuk, naiz eta konforme zegoen ba ez pare, pixka bat hori gertat gelditu da. Bueno, ondore joa zein da, ba uartean eta nik usteet, gu iritsi ginenean da horrela, zer pensate behar dezu, Euskaldunak txintxuak, baina ez hainbestere. Eta orduan zu pensate behar dezu, eta inork ez du ez aipatzeka, politikaren kontu hau, eta gero, dana dijoa irentzen, dana pensate behar dezu, ze tratu eman zeion euskal kulturak Jon Miranderi, ze tratu eman zeion Gabriel Arestiri, ze tratu eman zeion Etxepare medikuari. Zergatik, atera egitezian, estandar horietatik, uarte horretako giro nagusitik, kale nagusitik, esango nuke, bai? Hori dena historia da. Baina, eta bukatzen nahi naiz, esango nuke, bukatu etela, ne obsesioa esateko partikulara izan da, hau zabaldu inbarra dago, hartu barra dago, kutsa hau, eta da zartatu, eta da zabaldu, eta hasi behar dugu, eta ez egitea alako arrazo ideologiko batzuati bakarri, baizik eta ez da olako literatura honik, ez dago testu honik, ezin dezu ezerri idatzi, ez itzuli, ez ezer, zuk ez baduzu abia puntu bezala onartzen munduaren eta personaren konplexutasuna. Ze bestela, hori bai, horregatik euskal kultura dauka inbeste ardura umeekin, umeentzako egiten dituzu alako ipui politiako lakao. Bai? Baina ez zezu egiten benetako, geotortzen da Roald Dahl, umeentzako Jesukriston egiten, eta jendea izutu egiten da, baina Roald Dahlek dauka arrazoia, umeak olakoak dira, denok gea olakoak, ez gea. Orduan esan nahi dut, nire hori izan dela, zabaltzea percepzioa, eta zabaltzea, eta uartean norbaitek, ez daki nola esan, bere bizitza espaldi bada estandar, eta estandar izan da ere. Zerbait esaten da, kontzientzian ez dauden gauza asko daudela gure baitan. Zuretzak kontzientzian ez dakizu, ez dizkiozu aitortzen zure buruari, baina gauza asko daude gure barruan. Literaturak, liburuek, hasieratik egin dute kontzientzia zabaldu. Eta horretan, jendeak bere burua aurkitu du literaturan, ez bada liburu honetan beste liburu batean. Beti izan da horrela. Beraz, bukatu dut, esan edet, gainera, ordu jodu, aprobetxatukoek, hau irikita zeok. Esan nahi dut bakarrik bukatzeko da hori hain zuzen ere, guk nik uarte batean hasi izan idazten, uarte horren ezaugarriak ulertuz joan izan neurri, nik alegina izan da hori zabaltzia. Gauza esango dut, eman dezagun ez dela hemengo egileok eta ez dugula lan handirik egiten. Baina itzultzaileak, esate baterako nola itzuliko dituzu munduko liburuak, nola itzuliko dituzu Frantzian, da baintxe bertan irakurri dut, da beldurgarria dia gauzak, Goncourt anaien egunkaria irakurri dut. Benetan, oain digan ere irakurri dut, impresio egiten dute, zer amaden oso bizitza, esan nuke, oso mundu, ez da nola esan. Asko joate ziren gau ez alako etxetara. Orduan, esan nahi dut, hori dena ukatu, eta hori begiraz, sintomak hainbeste dira, ze liburu itzultzen zuen, idazle onak zianak, niko ez dio dinoik entzen, hori zezan gaitasun literario eta poetikoa ikaragarria zeukan.
Batzuk burleitu eta paisa, erdia paisa izan zalako edo, hoi txorak ere da. Paisa etzan egin gaina, baina esan izuka, paisa izanaren, kristau izanaren, bere gaitasuna zen ikaragarriak, eta bere testu batzuk dira zoragarriak. Baina, ze itzuliko zu, Lazarillo, Torremesekoa, edo La Eneida, edo olakoak, liburu klasikoak edo, klasiko estandarrak eta hola. Ezin du itzuli. Hemen, bakarrikan puntu bat aipatzeko, liburu honetan, ez dakit zea taletan, deizin, aipatzen dut, bide batez bezala, aipatzen dut, fetitxismoaren errege izan zen Adamov delako bat. Bueno, hori da, nire biografian, gertaera bat, alako batian, Bilbon ikasten nintzela, etorri zitzaidan liburu bat eskura, Adamov teatro gilarena, eta erakurri bere egunkariak, eta benetan iruditu zen martekoa zala. Erun imaginatu ere egiten bere jardun fetitxista, zapatakin lotu bat, hola. Bueno, dorun pensatu nuen, hau zer da, hori da, ez da, nolabait, nire ideologia estandarrak ez du hau ikusten, ez du ikusi, bai? Baina, orduan esan nahi dut, ulertu da, pensatzen den nire mezua. Gu uarte horretan gaude, uarte txikia da, baina nik gorroto de txikitasuna azpimarratzeuenak, zatikan hori da ez ikustea realitatea, eta hori da, ni beti esaten dut, txikia dala esaten nahi dianoik, ni bialduko nituzke, Tangerreko liburu azokara. Ikus dezatera zertan txikitasuna, ez? Euna junda, euna torri de inorrez, edo joan daitezela, bueno, ni asteasuko izan arren, asko bidaiatu dut, azken, 20 urteotan. Ni honitzen, Tesalonikako liburu azokan, Grezian. Osea, etzan salduko, Durangoko euneko 2 ez dara. Ez errez, inorrez, desolazio bat zan. Konparatzen baldin baduzu guri, Frantzian, telebistan ateatzen dan, jogolo batek zenbat liburu saltzen dituen Parisen, bai. Baina, bueno, hartu behar dugu dena bere neurri jan, eta uste dut tikitasun ez dela arazo, baizik eta izan dela arazo uartearen atmosfera, uartearen girua, ze erentzi jaso dugun. Eta, bueno, eta nik uste dut bain, irakurlia bezala idazleak, aigeala zabaltzen gure Euskal Herria eta aldi berian mundu zatikan. Bueno, hemen digan ere mundu ikusten da. Bueno, pixka bat, ez esateko betiko kontu liburuari buruz, ja 11 aldiz esan ditu danak, nahi nuen zerbait berria egin da hause egin dut. Bueno, liburu eta disko azokako azken aurkezpen ere izan dugu, eta euskal idazle handi baten bisita jasotzeko aukera ere izan dugu gainera. Bera dugu Bernardo Atxaga, egun hon. Egun hon, bai, kaso. Bueno, son handia izan duen etxeak eta Ilobiak novela idatzi duzu, 2 urteko lana izan da, eta nola geratu zara emaitzarekin, Bernardo? Aurrenak aditu naiz, lasai. Eta bigarren, pozik gelditu naiz, gaur esan du lehentxo, oendik ez dala onu, baina mendigan 2 urtea onu izango dela. Esan nahi dut, pensatzen dut igual, hobetu ingo gula denborakin, iruditzen zait. Bueno, zer kontatzen diguzu ipuinean zehar? Ezin da aiazi, novela da mundu bat. Da mundu bat, beste munduaren barruan. Orduan esan barko nuke, azaltzen diala anai bizki batzuk, azaltzen da ingeniari frantses bat, azaltzen da telebista programa bat, azaltzen da ospitala, azaltzen da kuartela, mundu bada. Orduan ezin da lagurtu, uste dut ezin da lagurtu. Bueno, bai, ez duzu zure azken novela ere izan dela honako hau, nolatan erabaki hau? Novela egiten duzun bitartian beste zer ezin duzu egin, ezin duzu zer idazi. Orduan, albuan, saiesian gelditzen zaizkizu ideak eta horrela, igual novelarako ez dienak, baina eman dezaketenak agian, testu labur oso interesgarriak eman ditzaketenak. Orduan, bueno, pixka nahi dut, horretarako, nahi dut beste lan hoiei heldu nahi dut, bestela, bestik ezin da egin. Novela egiten horrek dana erraustegu inguruan, nahi dut beste zerbait ere idatzi.
Eta behin zure hitzaldia hemen entzun ondoren esan genezake literaturak dena egiten duela posible? Ba, literatura zalantzari gabe, esango dizut, arima, ez? Gurea, espiritua. Hori da geografiarik zabalena, komplexuena, bihurriena, bueno, hori bakarrik literaturan antzeman daiteke. Ez literatura, ez liburuetan, hobeda esatia liburuetan. Ez bakarrik, baina gehiena eta hobetoena liburuetan. Non esan genezake dagoela idazlearen zoriona? Idazlearen zoriona dago beti hasieran. Hasieran. Kuaderno bat zabaltzen dezunean, da idea bajartzen zunean, da idea da zoragarria bapatian, ez? Gero, etortzen da, normalean etortzen da gero aldapa, ez? Aldapa jo behar da, ez? Ez zegoen hain hurbil, mendila ez dakizu, mendian jote zarean, emate hurbil dagoela, ez? Bai, urrutiago dago, ez? Piskatola da, baina hasierak ez da normalean erdi moskortu eta bezera ibiltzezea, kaletik. Bueno, eta esan dugu 2 urteko lana izan duzula novela honekin, zer etorriko da hemendik aurrera? Bueno, hurrengo liburoi titulua bintzat jarri diote, izango da, zaldiaren begirada. Hori da. Ze izango da, bueno, testu laburrak izango dira, eta espero dut, bueno, interesgarriak izatea, espero dut. Bueno, Bernardo, mila esker gaur gurean izateagatik, benetan plazer handia izan da zure bisita jasotzen hemen, eta ea beste aukerarik dugun. Bueno, iruditu zait eta hala esan ez beti, olako lekuak, Euskal Herrien gaina badira, olako herri, tamaina hontako herri asko, da nik uste oso gune egokiak diela literaturarentzat. Esan dut, gaiztakeri bat, bersoreritzantzako ondo daudela belodromoak, bueno, guretzako igual areto, 100 personako aretoak ondo daude.